Ya a la tarde, en el Faisán, por si se os olvida, yo en la terraza y los gabachos ejerciendo de tales, cuando llegaron las 3 furgonetas de la Policía Nacional y se plantaron en la mitad del puente montando un control en 20 segundos, tuve la sensación de que no había sido buena idea cruzar de un lado al otro. Nunca antes había tenido la opción de contemplar un retén policial sin estar parado en él. Y cuán diferente es. No sé qué criterio utilizarán para decir siga o decir pare. El caso es que Ander, Guardia Zibilak, pare esan die Jokin eta Unairi. Aparca a la derecha, apaga el motor, bájense del vehículo, eta zerbait gehiago ere jakin nahi du. Ni ezagutzia da zuentzako kalte, noiztikan ote dira bi herri aparte, batetik Azpeiti bestetik Lasarte. Zuek ze hostiatik ezautzen zerate, zuek ze hostiatik ezautzen zerate. Bertso saio eder bat behin baten izan zen, Taunai eta ni hortik gara ezagutzen, nondik nora gabiltzan esateko ozen. Baina baldakizu zeu nondik zatozen, baina baldakizu zeu nondik zatozen. Zure laguna umil ez dut nabaritu, hobe bere doaiak neronek banitu. Zurentzat beste galderaik nik ez dut aurkitu. Zue lagunak bi hosti edo lau nahi ditu, zue lagunak bi hosti edo lau nahi ditu. Etzazu aintzat hartu bere erantzuna, ta berari galdetu berak nahiko duna, fijo uranga dela harritu zaituna. Ezagutzen dut baina ez da nelaguna, ezagutzen dut baina ez da nelaguna. Lehen ere gelditu izan zaitut bitan, ta urduritasuna baduzu begitan. Mandibula honek du handik ta hemendikan, balduzu niretzako sustantziarikan, balduzu niretzako sustantziarikan. Nik ez nuke egin nahi olako lagunik, baina beretzat badet nahiko erantzunik. Barka baina patrikan deus ere ez dut nik. Zuri sustantzi pixkat emango dizunik, zuri sustantzi pixkat emango dizunik. Endaiako atian bukatu da broma, atentadon bat egin nahi lukete ona. Ez zaidazula esan mesedez gizona, petarduk erostera zatoztenik ona, petarduk
Guardia zibila berriz daukat parez pare, baina temple honean nago ala ere, ezin aldezu egon gu tentatu gabe. Bake garaiak dira eta bakean zaude, bake garaiak dira eta bakean zaude. Ezin aldezu egon gu tentatu gabe, bake garaiak dira eta bakean zaude, bake garaiak dira eta bakean zaude. Aquello era una auténtica locura. Grupos de gente a cara descubierta convertían en piedras de la talla de una mano lo que hasta entonces eran las aceras de ambos lados del asfalto. Más o menos en la mitad de la carretera era donde amontonaban las piedras para que otros las llevaran hasta las primeras filas, donde, encapuchados, se las lanzaban a los uniformados que, a su vez, respondían con pelotas de goma. Jokin eta Unai, anaiak dira. Jokinek 30-33 urte inguru dauzka. Unai fallo bat izan zen eta 18 ditu bakarrik. Beraien gurasoak euskaldunak, baina aberatsak. Jokinen nondik norakoak ikusita, Unai frailetara bidaltzea erabaki zuten berandu izan baino lehen. Unaiek a las 9 en el Faisán irakurri berri du, arra piztu zitzaion eta a las 8 del Gule ere irakurri zuen, eta susmatuz bere anaiak zehozze jakingo dula, espeluznatua, galdeka hasi nahi. Zure gazte garaitan indarra zenduan eta hainbat pikaro zure inguruan liburua leituta nago apuruan. Amaika lotxagabe badabil munduan, zuke jantzi aldezu kaputxa buruan, zuke jantzi aldezu kaputxa buruan. Gauza hori hain garbi ezin da erantzun, baina esango dizut ulertu dezazun. Gure bideak ia destinu berazun, bi preso izan gara, nahi baduzu entzun, ni Soto del Realen tazu arantzazun, ni Soto del Realen tazu arantzazun. Euskal Herritik nabil, ia aldez alde, beharra daukatenak, beti parez pare, jainkoan zerbitzari, ez da nobedade, zuk gudari plantatan, hor ondoan zaude, zer da egin duzuna herriaren alde, zer da egin duzuna herriaren
herriaren alde. Baina nola liteke hori galdetzea, arantzazun bizia, baitzaude trantzea, eta gurasoeri zuzen aipatzea, zer egin dudan garbi nahi dut azaltzea, suprailen artetik ona ekartzea, suprailen artetik ona ekartzea. Biliburuak letuz nengoen kompleto, ta 11 pasarte baziren tarteko, naizuk zaila daukazun hori onartzeko, zer egingo duonik garbi mintzatzeko, espita behardunak ondo bizitzeko, espita behardunak ongi bizitzeko. Nere lehengo pozak, bihurtuak penak, olako gauzak esan, anaiak gaztenak, egia esan hautsi, zaizkit gaur eskemak, nolaz dauzka buruan, olako problemak, bizitzeko hostiak behar dituenak, bizitzeko hostiak behar dituenak. 5 minutu geldirik egoten ez da gain, beti dago bueltaka, ta beti dago zain, zure eredu ere izan leike unai, araiarekin ez dut kopeta beztu nahi, jaunak barkatzen dizu eta nik ere bai, jaunak barkatzen dizu eta nik ere bai. Azken saio hau nik kantuan hasita ere ez dugu hobetuko, beraz puntuka saio batin, sin pasarse, sin cagarla de hielo, eta ahora, eta honekin bukatuko genuke, ez, horierazi gaberenei liburua salgai erosteko ez dugu inori horierazten, salgai dagoela bakarrik. Tabernan egongo dela, nere firmarekin atera den arren, jokinek idatzi dula, bere erbera bilantu horrekin. Ni esker etortzeagatik, ni esker etorrearazteagatik, txalo gero bat beraientzako. Gehiegi luzatzea ez da hoberena, igual emango dugu lehen ez gizan pena, oida liatzean esaten dutena, baina mozkortzea aukera onena. zue zaltzera ona kotxian etorri, bai baina lasartera ezin egin korri.
Ni lasai joango naiz musu gorri. Gaur ere bolantia tokatu handerri. Hortarako honena da mozkortzen ez dena. Edo eta espita probatzen duena. Hau hola ez da aritzen parrandan barrena. Aizpurutxon hartuko aldegu azkena. Aizpurutxora beraz joango algera. Ez dakit zer dagoen zu joango altzera. Bada ez bada enoa hauekin batera. Hango berri badezu sarri joaten zera. Aizpurutxo oi zer den esplikatu gero. Putetxia danikan etzazu espero. Baina jarriko zaitu zu bero. Putetxia bada ninuan lehenengo. Jakin restaurante bat tipikoa dala. Eta bertan jaten da onenek bezala. Ordun muñoa lena hori da normala. Saldata txorixua larrutan bezala. Muñoan zatonena esan du horrela. Tazuk endo dakizu oiegila dela. Beti zergatik zabiltz unaiain motela. Inork esan aldizu kabroi bat zarela. Ustez esango zuen mateza jutela. Esan nahi altzen nuen beraz ni bezala. Berak ere badaki galanta badela. Inoiz esan aldizut laguna zarela. Zergatik hasten dira horrela kantuan. Errespeta gaitzazu gure momentuan. Gu izane goxogo bagera tratuan. Filo handirik ez dut zuen talentuan. Zeloso jarri alda haze nobedade. Gaur etxera ez da joango tren txutxurik gabe.